Kaixo, Donostiaren edertasuna beti lotzen da itsasoarekin, hondartzeekin, eta beti astutzen zaigu edo ez da ohikoa gogoratzea ibai eder bat daukagula, Urumea izenekoa, eta ni amarraren jaioa naiz, Paseo Rondon, eta gogoan dut txikitan askotan nahi baino gehiagotan Urumeatik etortzen zen usaia etzan bat ere gozua izaten. Abesti bat ere bazun, Urumean usaiak. Eta, zorionez gauzak desente aldatu dira, eta Kristina Enea Fundaziokoak esan ziatenean, nabia babestuko tenuen programa berria, udaberriko eta ikusirik Urumea zala protagonistetako bat, enuen zalantza izpirik izan. Eta, sorterik horrena opa dizuet, programa oso ondo atera dira, jarduera guztiak, jendeak disfrutatu dezala, eta ni ere joango naiz, pirautxuan ibiltzea. Ondo izan.